Zergatik goaz grebara? Finantzen esklabo izan nahi ez dugulako, zorren ordainketen aurretik pertsonen beharrak daudelako, zerga guk bakarrik ordaintzen ditugulako, iruzurra baimentzen dutelako, finantzak gauza garrantzitsuegia dira kapitalen esku uzteko. Mundu hau gure eskuek landu dutelako, merezi duen bizia eraiki nahi dugulako, egiteko hainbeste lan egonda langabezia dagoelako, denbora lapurtzen digutelako. Igande eta jai egunak gureak direlako, pertsonak salgai ez daudelako. Lana gauza garrantzitsuegia da kapitalisten esku uzteko. Planeta bakarrarekin nahikoa dugulako, gutxiagorekin hobe bizi daitekelako. Gehienek gehiago behar dutelako, pobreziak voluntarioa behar duelako. Lehen gaiak, baliabideak eta beraztasunak garrantzitsuegiak dira kapitalisten esku uzteko. Hegoaldeari sobera lapurtu diogulako, elikagai beharren adina egonda gosea dagoelako. Geurera datozenak aberasten gaituztelako, eskubideak eta bete beharrak guztionak direlako. Bizia sortu eta zeindu egin behar delako, besteen sufrimenduak egin egiten digulako. Elkarren beharra dugulako, gizonak emetu behar garelako. Langabetuei elkartasuna helarazteko, etxetik bota dituztenak aterpetzeko, beldurrez daudenak adoretzeko, borrokan dabiltzanei arnas emateko. Gehiago garelako, gure esku dagoelako, nahi dugulako, ahal dugulako, irabaziko dugulako, borroka honek bizia zentzuz betetzen duelako. Horretarako guztioi dei egiten zaituztegu irailako 22ko manifestaldietan parte hartzera eta irailako 26ko greba orokorrean osorik egun osoan borrokatzeko gure politikariei gauzak eraldatzen ahazteko. Hauek dira gure arrazoiak, jakin nahiko genuke zeintzuk diren zuen arrazoiak.